Eskerrik asko, Damborenea jauna. EH Bildu taldearen ordezkaria den Arzuaga jaunak dauka hitza. Eskerrik asko, eguerdion. Eskumen legegile oso urria daukagu etxe honetan, are urriago zuzenbide zibilean. Beraz, daukagun apur horri ekin behar diogu. Foru zuzenbide zibilean herritarren berdintasun eskubidea eta ohitura leian agertzen dena orekatu egin behar da. Nik uste dut hau izan behar dela gure egitekoa, ez presarekin, ez dominak jartzeko interesarekin. Ados gaude alor honetan, egingo diren hausnarketa gogota guztiak ongietorriak izango direla eta gure taldeak ponentziaren proposamena babestuko du. Bakarrik aipamen batekin, eta da, saiakera asko egin izan dira, gogoeta batzuk egin izan dira, bai etxe honetan, bai etxe honetatik kanpo, unibertsitatean, abokatuen baskunetan, zuzenbidearen Euskal Akademiaren eskutik, eta guztiak kontutan hartu beharko dira. Badakigu, egia da, ezagutzen dugu, 2012ko proposamen bat badagoela mahai gainean, eta hori izango da, azken finean, guk ona, eztabaida honetara inkorporatu beharko duguna. Espero dugu, ponentzia honetan, operadore juridiko guztiak egotea, eta konfluentzia bat bilatu behar dugu guzti eurena, eraginkortasuna bermatuz. Zainduko dugu, hori da, nik uste dute zaindu beharko duguna, zainduko dugu eraginkortasuna, eta lan hauek burura, amaierara, ez lehen bezala, amaierara helduko direla. Besterik gabe, eskerrik asko. Eskerrik asko, Arzuaga jauna. Erantzuteko txandan sartuz, Euskal Sozialista